Ane eginez naiz, 25 urte ditut eta erizaina naiz. Bai, etzen aurkeztutan egon lehenengo urtea, eta aurten jo nintzen kuadrillakoekin bazkaltzera enolako etxean egon nahi, eta bazkalduta gero anaiatani jo ginen etxera. Eta zegoen ama, gero etorri zen aita botaziotik, eta mundu guztia zegoen super urduri, txakurrare bai, mora guztian zaunkaka, etxea zegoen pixka eta alborotau. Eta hori, batean jozun timbreak eta jozun urruti bezala, nik entzunun urruti. Eta jo nintzen irikitzera eta hor zeuden, mandoak. Eta hori, egin zidaten galdera, eta baietz esan nun. Hurrengo egunean, ziren argazki ofizialak, ordan egin genuen logo utzi, joan ginen argazkitara, eta goiz hortan esan zidaten arratsaldean joan behar nintzela trajea probatzera. Orduan, bazkaldu genuen familiarekin normal igandetan bezala, eta izebak arratsalde hortan, proba baino lehen, esan zidan zeukala opari berezi bat niretzako, eta oparitu zidan bere trajea. Orduan, jo nintzen probara, izebaren trajearekin, eta hori, izan zen, dena, eske hurrengo egunean, oparia, trajea, dena. Eta hori, txinistu gabe horrendikan. Egun hortan izan zen bastante arraroan. Lehenengo opari izan zen, amako oparitu zizkidan ama atera zenean, zeuzkan repuestoko galtzerdi batzuk eta oparitu dizkit bere galtzerdiak, eta gero izebak oparitu zidan bere trajea hori lehenengo egunean. Eta, gero kuadrillako batek egin zidan diarioa, dena idazteko, eta, poliki-poliki ja hasi dira ere gauzak oparitzen. Klaro, ni azkena naizen saiatzen, orduan, jugo naiz besteak ikustera, normal, urtero bezala. Normal, eta gero ja, niri tokatuko zaitu erandugo. Baina hori ilusioarekin, ze izango da raroa. Ikusten ditut hor, baina gero pentsatuko ere bai tokatzen zaidala niri, orduan, a ber, ez dakit. Bandata eta morradako ensaioa da 26-ean, igandea dela, eta ez dakit, nago urduriz, egongo da irun osoa hor, orduan, berzer moduz. 27-an da la vuelta al pueblo, eta berezia, ez da egoten hainbeste jende, egoten da gehiago bat amorradako jendea, eta lasaiago, izango da más familiar. 28an ikusten dugu urtero. Eta beti joten gera Zabaltza plazara ikustera, eta hori aurten izango da arraroa, ze, klaro, lehenengoa naiz, orduan esatutena nire izena, eta igo kioskora, eta egongo da butxa, eta hori, ez dakit, izango da, pues, kexi, osea, ja iritsi dira San Martzialak, bai. San Pedro egunak, gero nik ez dakar rebistarik, orduan urtero bezala. Goizan esnatu, jungo gera bandaren kontzertu ikustera, gero bazkarin familiarra, eta arratsaldean normal, beste revistak ikusi. San Martzial egunan oraindik ez dakit orduan esnatuko naizen, ez dakit, ez diat esan oraindik pelukerak, makilladorak, oraindik ez degera geratu, baina goiz. Ze 6etan etorriko dira nire bila, 6ak eta 10 horrela, eta hori ja, gero hortik aurrera ja, tope. Martzial egunean, ni bizi naiz San Martzial kalean. Orduan, arrankada, bazkalgo pilo bat arrankada bizitzeko. Eta hori, goizan aita joango da nire ondoan hasieran, gero aldatuko gera nire nahiarekin. Eta hori, goizean, eske bakarrik ikusten dut etxetik. Orduan dalkat gogo pilo bat bizitzeko San Juanen, bandera, gero ere elizan ez dudalako inoiz ikusi. Orduan, gogoekin ikusteko normalan ikusten ez ditudan gauzak. Urteri igotzen ez bendira, orduan, aurten ere bai. Eta beti saiatzen gara igotzen hor, iskina batean ikusteko frenda eta dena, eta aurten barrutik biziko dut, orduan, ondo. Arratsaldean, beti ikusten dugu etxean, orduan, momentu bereziak beti izaten dire arrankadatik rataplanera kanbioa, izaten dela etxe azpian, orduan, hori, eta gero ez dakit, eske kale nagusia ez dut inoiz ikusi. Orduan, bai,
aber zer moduz. Beti ikusten dugu beste lekuetan, eta orduan, hori gogoekin ikusteko balen esan dizudana. Bukatzen denean, festa. Disfrutatzera, kuadrillakoekin, amarekin, eta egun osoan zehar ikusiz ditudan jendearekin. Eskerrik asko.